mind darkens. Nola osa daitezke hutsuneak istorioa inoiz osorik eskaintzen ez denean? Nola hurbildu osotasunaren itzalera egileak utzitako isilune eta ertzen bidez baino ez bada? Halaxe gertatzen da Arkaitz Kanoren Silueta liburuan, non kontakizuna esanaren eta esangabearen arteko tentsioan eraikitzen den. Oteizaren hutsaren barrutik abiatuko gara, eta liburuan barruan dagoena, kanpoan dagoena, zeri buruzkoa izango da Silueta, Arkaitz? Silueta hutsune baten inguruan eraikitako novela bada, beraz ez dago novelarik. Eta ez den novela horri kanpotik begiratuko diote 31 kritikak. Eleberri baten barruan, 2 eleberri, eta, esaten diguzu, artefaktu horretan apurtxo bat irakurleak ere lan egin beharko duela, Oteiza hemen, baina Txillidak ere esaten du, apurtxo bat eskultura badala esferikoa, kontatuko duzu, liburuan, alde ezberdinetatik begiratu behar zaio, itxura oso hartzeko, eta horrelako jolasa proposatuko diguzu liburuan bebai. Bai, Oteizak esaten zuen hutsunea dela, sagar bat jaten duzunean, usten duzun txustar horren inguruan, sagarri gabe sagarra ikusi ahal izatea, eta joko berbera proposatzen dute liburu honetan. Txillidak aldiz esaten zuen kuadroak ez bezala, hormetan daudenak, eskulturek gonbidatzen zaituztela inguru guztia ibiltzera, eta horrek nolabait esfera bihurtzen dituela objektu guzti horiek. Oso polita iruditu zitzaidan modu hori, ez? Zertan ez, novela batekin gauza bera egin. Zergaitik ez, literaturarekin hori egin, eta hori da proposatuko diguzuna, Silueta honetan, Silueta 31 kritikarik osatuko digute, guk irakurleak osatu beharko dugun eta existitzen ez den novela hori. Horixe da. Heldulekuak, arrazoiak, motivazioak, Arkaitz, idazten jarraitzeko, euskal literaturan ezinbestekoa da, zure izena, danetarik eginda, eta purtsu bet, esperimentazioan ez dugu esango, gauza askori buruz hitz egingo diguzulako, baina bada artefaktu deitzen diogun, artefaktu ezberdina eskuartan daukaguna. Bai, jolas bat da baita ere, nik uste dut hori ez dela biztatik galdu behar. Jolasi gabe pertsona desorekatuak eta garratzak bihurtzen garela. Orduan importantea da azpimarratzea hau ere jolas bat. Elkarrizketan ari mutur asko eta gogoeta asko egiteko tartea, Arkaitz liburuak ere horretarako tartea uzten duelako, eta gurekin batera beste gonbidatu bat, Astalaren egilea bera, laguna, suposatzen dut, nor dator gurekin hitz egitera, geurekin egotera? Xabier Gantzarain etorriko da, berak egin du azala, duela 30 urte baino gehiago ezagutzen dugu elkar, eta berak atera zuen liburu zoragarri bat, Zuloa izena zuena, behar bada liburu honen azala ere izan zitekena lapurtu zidan, zertan agertzen baizen Ibon Aranberriren lan zoragarri hori, ez? Nola leize batean jarri zuen, tapatu egin zuen leizea, baina utzi zuen zulo txipi bat, xagusarrak sartu irtenean jarraitu ahal izan zezaten. Oso lan indartsua iruditu zitzaidan bere garaia. Hutsune baten inguruan ardaztuta dago novela osoa. Bahiketak itxaronaldi luze eta mingarri bat ekarriko baitu. Ziurgabetasun onartezin bat, denboratik kanpoko denbora bat. Mamu denbora. Arkaitz, urte asko buruan ideia. Bai, normalean urte asko pasatzen dira ideia bat buruan duzunetik biziraun dezala, alba da, eta eraldatzen doa urteetan, asko bidean geratzen dira, beste batzuek bere momentua izaten dute. Ideia izango litzateke, ze forma hartu duen liburuak, hori delako, azkenien liburuaren bere izgarria be bai. Kasu honetan, bai, forma izan zen lehenbizi. Forma, gutizia bat, ez, kapritxo bat, esateko, idatzeko bagenu liburu bat, libururik gabe, idatzeko bagenu kritiken bitartez bakarrik, zeharka, zer. Gero pasatzen dira 10 urte. Eta 10 urteren buruan ikusten duzu zeri buruzkoa litzateken balizko novela hori. Bestela estilorik eta huts batean geratuko litzateke. Orduan hor ikusten duzunean bahiketa bat izan daitekeela gaia, baina benetan bahituta egongo dena novela bera izango dela, hor ja bi motor dituzu hegazkina abiarazteko, ezta? Eta ja pixkanaka martxan hasten da.
Ezinbesteko izango da gaia aukeratzie, orduan, eta bahiketa bat izango da. Liburuan, bahiketa bat kontatuko dalako, existitzen ez den novela horretan, idatzita ez dagoen novela horretan, gainera ez dago idatzita. Ez dago idatzita, eta kritikariek idatzi dute. Hau da, liburu hau idazteko ere bi era zeuden, bazegoen era bat zentzuzkoa, zena Neronek idaztea ipuntxo hori gero irakurleari ezkutatuko niona, eta ipuntxo hori kritikatzea kritikarietako bakoitzak. Baina noski nik modu zentzugabeena hautatu nuen zeina den Neronek ere ez jakitea nola amaituko zen balizko novela hori, eta kritikari bakoitzaren mania, kapritxo, suminaldi hoien arabera Neronek eraikitzea nik jakin gabe amaitu arte zertan zetzan delako balizko hori. Hirugarren ardatzer badauka ideia honek, eta borobiltzeko titulua be oso argigarria izan zen momentu baten. Hori izan zen hirugarren motorra, ezta? Ez da beti gertatzen. Liburu asko izenbururik gabe izaten dira inprentara iritsi arte. Baina kasu honetan, idazketa abiatua nuenean iritsi zen silueta. Silueta zena den xiloeta, zela den zulueta, zeina den sasieta baldin bada sasi asko dauden lekua, silueta da zulo asko dauden lekua, eta esan nuen nire artean, hau da ez, ni Neroniari natzaio irakurleari soslaia ematen eleberriarena, eta eleberri hitza, silueta hitza barkatu, zulueta, euskaratik dator, jende askok ez dakiena, hor bada beste novela bat, eta jakina zulueta hitzak bere baitan du zuloa, eta zuluan gauzatzen dira bahiketetako asko. Euskaratik, maileguan, eman dugu zulo hitza be bai, askotan, zuloari, zulotik harago, doan zulo horri izenburu emoteko, edo izendatzeko, eta silueta, oso ondo adierazten den moduan, euskarazko hitza, eta maileguan mundu osoan erabiltzen dana, hori be, titulotik atara dezakeguna, baina silueta horrek, eta tituloko silueta horrek, zenbat harimotur, zenbat ertz dituen be bai? Bai, bitxia da zulo hitzarekin ez bezala, behintzat gaztelaniaz hartu dute hitz hori oso modu jakin batean, euskaraz askoz ere zabalagoa da zuloaren esanahia, gaztelaniaz ez, gaztelaniaz modu eskor batera soilik erabiltzen da, eta gutxigo asko denek dakite euskaratik datorrela. Eta agian ez da kasualitatea. Aldiz, beste hitza silueta mundu osora edatua izan da, ez bakarrik latin erroko hizkuntzetara, baizik eta polonierara, errusierara, japonierara, eta gainera bitxia oso aldaketa fonetiko gutxirekin, silueto, silueto esaten da hizkuntza gehienetan, baina inork gutxik lotzen du euskararekin, ez da euskaldunok ere, edatuena izanki. Zergatik ote? Frantxestu zutelako, hor bada historia bat, Etienne de Siluet, Etienne de Siluet zen kontulari bat, Luis Amagosgarrenak, 1759an izendatzen duena finantz ministro, Frantzian, eta hark bazuen politika aurrerakoi bat izateaz gain, horregatik iraun zuen gutxi. Kritikari batek kontatuko digu. Hori da. Bere historia, 31 kritika, 31 kritikari ezberdin idazten dute, gauza ezberdinei buruz berba egiten dute. Hori alako, azkenien liburuan proposatzen diguzuna be bai, gauza oso ezberdinei buruz hitz egingo dugu, baina egungo memoria izango dugu oinarrian, eta segurazki, bahiketa bati buruz liburu bat ez daukagu, baina hauzan agian era horri buruz hitz egiteko? Bahiketei buruz idaztea erabaki nuenean, hasi nintzen irakurtzen bahiketei inguruko liburuak. Eta hartu nintzen, ez zeudela asko, eta zeudenak ez zirela bereziki gogoangarriak, behar bada Moro aferaz Leonardo Xaxak idatzitakoa salbu, oso liburu ona dena. Besteak geratzen zitzaizkidan apur bat Noticias de un secuestro, bera, García Márquezena. Bueno, ez ziren beraien lanik onenak eta iruditzen zitzaidan ez zutela gehiegi sakontzen bahiketaren funtsean. Eta egia da, bahituak izan zirenek ere, kontatu izan dutenean ez dutela kontatu izan nik irakurri nahiko nukeen moduan behintzat, edo gauza asko itzalean geratu direla, edo nahiago izan dutela ez kontatu, erabat ulergarria dena bestalde, giza ikuspegitik. Orduan, hor bat dago, jakina, hausnarketa bat, idatzi daiteke, bahiketa bati buruz, eta ze puntutaraino fikzioa arduratu daiteke, testigantza eman nahi izan ez duen horren larruan sartu eta hori kontatzen saiatzeaz. Nire ustez bai, baina hor ere sortzen dira horako,
dilema batzuk argitu beharrekoak, ezta? Eta hori da gaietako bat. Horregatik multifokala izateko autu hori, ez? Ikus dezagun, hainbat angelutatik zerbait argitu ahal izateko modu ezberdin batean. Euskal idazlea izan da, fikzioa egiten, ere, punta atarako genuelako, honelako novela ohiko bat, idazten duen baten bati. Ze ikuspuntu hartzen duzu, naiz eta idazle izan, naiz eta zeuk sortu bidea, eta purtsuet hori izan dabe bai, karga hori kendu, kritikarien ahotsean, zenbat ikuspuntu dituen honek, ikuspuntu politikoa, humanoa, gorputzetik begiratuta, zenbat izan ditzaken, eta hori da egiten duzuna, segurazki, novela ohiko baten, ezingo zana egin. Hori da, azkenean badago hor kritikariak dira hemen benetako pertsonaiak, ez? Eta orduan kritikari bakoitzak ematen du bere egia txipia. Eta egia txipi horiek kontraesanean sartzen dira hurrengoekin eta horrela eraikitzen doa mosaikoa, ez? Travestismo ariketa bat da azkenean, ez? Beti esaten da, bestearen larruan jarri behar dugu, bai, nola egiten da hori, ez? Posible da. Eta gero baita ere egia da, kasu honetan egiten dudala ibilbide txipi bat pertsonaia kritikari bakoitzarekin. Beraz, ez daukat denborarik aspertzeko edo gehiegi garatzeko, berehala pasatzen naiz hurrengora, ez. Eta egia da, zuk aipatzen zenuen geruza edo ikuspuntu pilak eta horrek ematen duela holako, kaleidoskopio izaera bat, eta idazle ororen anbizio ezinezkoa dena bestalde, hau da, agortzea gai bat. Hartu gai bat eta saiatu gai horri buruz konta daitekinik eta guztia kontatzea. Ez da posible, baina saiatu behar da. Nire gaurko gomendioa Garbiñelarrean Sendabelarrek dakitena da. Nik uste liburu honek oso ondo biltzen dula urte askoan eta historikoki gure amonek bildu duten jakituria guzti hori. Liburu zoragarria da, esan bezala urte askotako jakituria dago bertan, argazki zoragarriak dazka eta nik uste edonork etxean inditzazken ukendu eta bestelako hanbat errezeta daudela. Gai asko, eta esan duguna, estilo asko, hizkera asko, euskalki ezberdinak bebai, hau guztia jolasaren parte izango da, baina esan duguna, oinarrian badago gai oso potolo bat, eta segurazki aurrez aurre begiratu. Ez dieguna bebai, twisten, fakirraren ahotsan, egin dituzu horrelako ariketak, hau guztiz ezberdina da, baina purtsuet berriro leku berdinean jartzen gara, urteak geroago, eta berriro gogo eta egin behar dugu, zer izan garan, non gauden momentu honetan, momentu oso ezberdina delako. Bai, urteek ematen dute beste ikuspuntu bat, ez? Eta egia da, nik liburu hau ezingo nukeela idatzi duela, twist idatzi nuenean duela 15 urte, edo ez da duela 8 urte ere, ez? Denborak bere lana egiten du. Eta gaitegia aldatzen da, gaitegi horrekiko begiradak ere aldatzen dira, eta agerian geratzen dira idazteko gai izan ez garen liburuak. Nik uste dut liburu honen gaietako bat hori dela. Ze liburu ez ditugu idatzi eta zergatik. Eta hori da hausnarketarako beste gai bat, ez? Liburu batzuk ez ditugu asmatu, ez dugulako talenturik izan, ez dugulako aski ausardiarik izan, edo ezin direlako kontatu, ez dakizkigulako hainbat kontu inork kontatu nahi ez dituenak edo ezin dituenak kontatu, ezta? Eta hor dago liburu honen travestismo ariketa etengabe hori, ez? Testingurua etzalako egokia, bez? Askotan pentsatzen dut testingurua etzela egokia. Gauza batzuk egiteko, sortze lan batzuk egiteko, eta esan duguna, urteak pasatu dira eta orain bagabiltz, bestak beste relatoari buruzko gogoetak egiten bebai. Zer izan beharko litzateken, noren ahotik kontatu beharko litzateken, ze etika behar duen honek guztiak, sasoi hau da eta eztabaida hau da. Liburu apurtxoet kokatzen da hor bebai, da oso era inteligentean kokatzen da hor. Inkonstientziatik ere idazten da asko, ez? Iruditzen zaite, momentu batean euskal idazleari eskatu izan zaiola nolabait tesitura, moral,
edo bakegile batean jartzea, edo gonbidatzen gintuzten horrelako memoriaren gune eta foro eta kongresuetara, eta bar, ni ere izan naiz horietako askotan, eta hor zure ikuspuntua aldatzen da, ez? Eta ez beti zure idazle zeregina errazte aldera, batzuetan enkortxetatzeko arriskua ere badago, ez? Badaude baita ere hainbat novela, batez ere bat, gaztelaniaz idatzia, geratu dena hor, izan balitz bezala horrelako diskurso edo historia ofizial, bakar eta definitibo bezala, jendeak asko maite duena, ze bat irakurritan nahikoa da, noski, asko errazagoa da horrela, baina iruditzen zait benetan oso multifokala dela, ez? Errelato txiki askok osatzen dutela benetan mosaiko hori, eta mosaiko hori bezain interesgarria dela mosaikoaren beste aldea. Hau da, korapiloak eta ikusten diren hori, ez erakutsi nahi duguna edo hitz egiten duguna, baizik eta eskutatzen duguna, askotan bezala. Eta liburu hau zerbait bada, da eskutatze ariketa bat agerian usteko benetan inportan duena. Halere, Ibarbia ausartu da. Eta Nonbait. sumindu ditu, edo goraipatzen daude bere lana beste kritikari guztiak. Baten bat, ausartu da, existitzen ez den arren. Nor da bera? Zenbat eskaini diozu? Bueno, Berari eta kritikariei. Badalako, argaitz suposatzen dut, zeuretik, dagoelako guztietan, autobiografia hori ez da, zer garan, baina purtsu bet esan duguna, sasoia ere kontatu behar dugu, herri soziala da gurea be bai, eta badaukagu erantzukizun bat guztiok gure lanien, honekin guztiarekin. Nik Ibarbia, balizko idazle, balizko novelaren balizko idazlearen larruan baino gehiago, edo bere soslaia pentsatu baino gehiago pentsatu dute kritikarien soslaietan egia esan. Eta mozorrotze ariketa horretan, bai askotan pentsatu dudan gauza bada, claro, naiz eta mozorrotzen saiatu badakizu zer gertatzen den, ezagutu egiten zaituzte. Ez bada ez zarelako aski margotu edo zure mugimenduengatik edo zure ahotsagatik. Azkenean mozorrotua ere ezagutu egiten da. Eskerrak. Uste dut hor dagoela baita ere xarma, ez? Hau da, ez dagoela guztiz gaizki irakurleak ondo-ondoan identifikatzea 31 kritikari horien atzean badela mozorrotzen den norbait. Eta momentu batean hori izan da baita ere autua esatea, mozorrotuko naiz, baina puntu bateraino. Batzutan mozorrotuko naiz asko, beste batzutan gutxiago. Baina beti mozorro bakoitzak izan dezan bi gauza. Batetik pertsonaiaren egia eta bestetik nire zatino txipi bat bederen. Eta fikzioa egin, errealitatea kontatzeko. Eta gaur egungoa. Gaur egun dauden eztabaidak esan dugu sozialki, baina literaturan, gizartean badaudelako gai potolo asko, baiketa bat, nola kontatu hori feminismotik esate baterako, ahalegin hori ere eginda dago gaur eguneko eztabaida guztiak, guztiak asko, ekartzen fikzioa errealitatea kontatzeko, gaur eguna kontatzeko, zertarako? Azkenan historia oso zaharra baldin bada ere, irakurleak bere burua jartzen du hor. Aurrekoan irakurtzen nuen daguerrotipoaren historian, ez? Daguerrotipoa ziren kristalezko plaka prefotografiko horiek, nun lehenbiziko aldiz jendeak maite zuen jendea zeraman bertan, erretratuak eta bar, eta askotan eramaten ziren gainako gorputzetik gertu, eta hiltzen zirenean hori preziatua zen. Baina ez nuen inoiz erreparatu zen, inprimatzen mota horrek, kristal batean inprimatzeak esan nahi zuela, isladatu egiten zuela zure burua. Begiratzen zenuenean daguerrotipo bat zeure burua ikusten zenuen bertan. Maite zenuen pertsonan erretratuaz batera. Beraz, hor nahasketa bat ematen da. Eta uste dut, irakurtze eta idazte kontu hauetan ere horixe berbera gertatzen dela, ez? Irakurleak bere momentutik, bere larrutik, bere garaitik, bere islada isurtzen du plaka literario edo artefaktu horretan. Era oso ezberdin baten historialari batek egingo lukeen moduan. Noski, Edo politikari batek, edo kanta herrikoi batek kontatuko diezu, momentu baten gertatu zena, eta garaiko kronikak, baten batek kontalari batek jaso duenak, ezberdin kontatuko du hori bebai, erantzunkizun ezberdinak dituelako. Segurazki, transmisioan gehien irauten duena kantu herrikoia da. Horrek ez du esan nahi, gu kantu herrikoi bat entzuten dugunean duela 250 edo 300 urtekoa kronika bat
ezagutuko dugunik, baina bitxia da, eraldatutako kronika horren emaitza hori izango dela iraungo duen bakarra. Ez saiakera batek, ez historialaren liburuak, eta ez da novelak ere. Hori da, uste dut, denboran bidaiatzeko kapsularik onena herri kantua da. Ez. Baina, badaude modu xumeagoak, eta novela uste dut horietako bat dela. Ez. Notarioa, epailea, kazetaria iristen ez den lekuan, hor hasten da idazlearen lana, nire ustez. Eta, jakina, horko egia da, egia bat emozioena, egia bat momentuarena, egia bat gezurrazko egia. Eta hori da irauten duena. Eta novela honetan, hala ere, pisu hori daukan gai hau izan da, ez da garrantzitsuena, forma, edertasun hori, izaera kaleidoskopiko hori, bilatzea izango delako, gauzarik garrantzitsuena. Hor badago, ahots aldaketa horretan uste dut, hor dagoela trama edo pixka bat aurrera bultzatzen duena historia. Jakitea, mozorroaren iraupena laburra izango dela. Eta baita ere, erantzukizunaren zati handi bat irakurlearen baitan ustea. Gure aliaturik handiena ez baita gure irudimena, beti esaten denez, baizik eta irakurlearen irudimena. Hor dago gakoa. Eta pixka bat, ustuketa lan bat den heinean, ustutako horren itzaletan hor mugitu beharko du irakurleak. Izendatuko bagenu, novela hau, novela ez den novela, saiakera, novela, pentsatu duzu, edo egunaren arabera? Nik novela trampa deitzen diot. Likidoa, bitu, gure zinguratute gauz. Bai, baita ere. Aldatuko da, eta denporarekin aldatuko da, bai. Bai, berez pretentsioz, bada nolabait liburu infinito bat egiten zaion kritika bakoitza edo iruzkin bakoitza erantsi dakioke koda baten moduan, beste atal bat gehiago balitz bezala liburuari, ez? Beraz, egin zaion edo egingo zaion iruzkin bakoitza siluetaren parte bada, silueta hori luzatzen eta zabaltzen joango da. Alde horretatik bada artefaktu ireki bat. Playback liburuko Jone, da azken aldian gehien gustatu zaidan pertsonaia. Oso pertsonaia konplexua da, aurre iritzi askori heltzen die modu sakon batean, eta aparte oso divertigarria, bere hizkera propioarekin, eta bere aukeratuko nuke. Orangista protagonistari aholkatuko nizkioke bi liburu. Alde batetik, Juizioa Kissinger, Christopher Hitchenak, eta Latinoamerikaren zain urratuak. Lehengoan adierazten da Kissingerrek zer nolako eragin gaiztua izan zuen Latinoamerikan, besteak beste, eta bestean Galeano autoreak esplikatzen digu kolonialismoaren ondorioz zer gertatu den Hego Amerikako herrialde askotan. Oinordezan jasoko nukeen liburua hemengoa da Bermeokoa Ekaitz Goienetxearen zaldi mamarroa. Liburua ausarta denez, historiako gertaera itzel bat drogarena Bermion, modu literarioan kontatua, ez kronika eginez, batuari Bermioko euskerearen zertzeladak txertatuz egina, nik berari esan diot beti, ez zuen oihartzun handirik izango, ez da irakurlentzat liburu erreza behar bada hizkuntzaren aldetik, benetan merezi du Ekaitzen liburuak zaldi mamarroa. Ni jaio eta gero ere, nire gurasoek jarraitu egin zuten, lapurretan, etxean, herrian, urian, kalean, aterpegabe, atertu barik, edonon, edonogaz, edozertan. Bonnie and Clyde deitzen zioten. Liburuari izenburua jarri behar zitzaion eta azala egin. Xabier, ze moduz? Ondo. Azalaren egilea? Bai. Gustatu da, azala, gustatu zaigu? Gustora egin nuen. Gustora egindako lan bat izan zen.
Nola egiten dira honelako lanak, eta nola enkargatzen zaio honelako lan bat lagun bati, esango dugu? Bueno, ez da lehenbizikoa egin didana, egin dizkik mortotxa bat, eta gainera sorte ona ekartzen dit normalean. Horrelakoetan, bueno, idea bat izaten da, eta askotan berak guztiz aldatzen du, edo beste leku batetik ikusten du, eta ekartzen dizu gauza zoragarri bezain ez usteko bat, ez? Hau izan da. Hau izan zen kasua, gainera nik enkargatu nionean liburua artean ez zegoen guztiz bukatua, eta azalak ez bakarrik ilustratzen du baizik, eta kasu honetan eragin du hainbat aldaketatxo egin izana gero barruko kritikarien zati horiei. Nola egiten da? Xabier, silueta hitza eta zuloarekin, eta zure zuloa ederrarekin ere gozatu genuen, baditu antzekotasun horiek, eskultura bat ere ematen duenek, arte asko dago liburuan bebai, zelan egiten da, nondik dator inspirazioa? Bueno, lehenbizi eskatzen da liburua irakurtzeko, eskatzen da, eta gero eduki genuen horri hizketaldi luze xamar bat, bahiketei buruzkoa eta bestelakoa. Eta, bueno, hor hasi nintzen pixkat lanean. Jakinda ideia nagusia zein da, hau da ez dagoen liburu bat, edo bahituta dagoen liburu bat, bai? Kasu honetan, fondoko galdutako letra horiek edo izango litzatekeena, eta gero agertzen dena, ez? 31 kritika horien bitartez agertzen dena, nolabaiteko silueta hori, eta orduan, bueno, pixkat jokua hori izan zen azkenean, portadarako, baina, bueno, portada batean normalean importantea ez da idea baizik eta gero, bueno, nola geratzen den, dinamismoa, diagonalak, koloreak, en fin, gauza teknikoagoak. Eta gero guk, irakurri eta gero, irakurri aurretik zer egin daukan, eta irakurri eta gero, ze ezaugarri emango dizkiegun, oso gauza itxia dalako eta itogarria be izan daitekelako, baina, ederra be izan daiteke, eta estetika aldetik, eta esan duguna, arte lan bat ere izan daiteke, denetarik dauka, azalak? Bai, nik lehen behi kolpean ikusten nuen zeukala zerbait eskulturala, ez? Baita ere zerbait tipografikoa noski, eta oso askotan hitz egin dugu horri buruz, ez? Gutxi erabiltzen den tipografia euskal liburuen azaletan. Eta bestalde ikusten nuen baita ere, zeukala planotik zerbait, ez? Etxe baten planoa goitik ikusita, ez? Bazeukara horrako, evokazio bat edo egiten zuela. Ez da guztiz oteizianoa, ez da guztiz txillidianoa, baina, badago keinutxo bat ere hor. Eta alde horretatik, uste dute, ertz asko dituen azala dela. Mendeku bat ere izan zen, berari enkargatzea, ze zuloa liburuan lapurtu zidan beste azal posible bat izan zitekeena. Hau da, pixkat, zuloaren planoa edo, ez? Arkaitzek esan duen bezala. Eta hori zen jolasa baita ere, letrakin hasi, eta pixkat izten joan, ez? Egin arte nolabait hori, ez? Plano gustokoa nuen edo plano bat. Eta beste bertsio batzuk ere geratu ziren hor bidean. Oso ezberdinak. Oso ezberdinak. Era bat ezberdinak ere bai. Eta nire favoritoa berez zen Gokuren marrazki bat. Hori zen nik proposatu niona Arkaitzi, baina, azkenean zentzu onak irabazi zuen eta aukeratu zuen. Bitxia da orain pentsatzea, baldin eta azal hori jarri izan bagenio, ea liburuan hori hartzuna berbera izango zen, edo irakurriko zen hasieratik modu jokosoago batean, edo ez, ze tono bat jartzen du. Bai. Azalak tono bat jartzen du, eta azal batek iradokitzen du idazkera mota bat, edo kontra esan lezake. Baina hor badago, elkarrizketa bat, vibrazio batzuk, zu saiatu bertzarenak bideratzen, nola gaitaz. Baita, ez dakizu zenbateraino baldintzatuko duen, nik uste dut ez duela hainbeste baldintzatzen azalak irakurketa, baina pixka bat igual bai, ez? Eta nola hartzen duzun liburu hori, ez? Ze animorekin, hori ez, edo burlosoa da, jokosoa da. Jolasa esaten gabiltzelako, baina pisutsua da liburua.
esango nuke, eta jolasaren, jolas estetikoa egon daitekena, eta badago, baina atzetik zenbat gauza buruari bueltak emoteko, esan duguna, kokatzeko, gaur egun bebai, zuloa zure liburuan, Xabier, begiten da bebai, ez da? Ze garrantzitsua izan da artea, ze garrantzitsua dan hau guztia kontatzeko, zer izan gara, nondik gatozen, non gauden, eta bar, liburuan badagoena, une oro, utxune hori, zuloa, silueta, utxun hori ustuketa bat dalako. Ez da bez ezereza, utxun hori beteta dago. Zelan ulertzen daudana, pisu hori, esan duguna, eta, estetika ederronekin, baina pisu hori. Bai, nik uste dut hor badagoela kontu bat, eta da, lehen jardun duzuena aipatzen, eta da, ze kronika batek, egunkari batek, garaiko albistegi batek, zenbateraino kontatzen du garai bat, ez? Eta aldiz, artelan batek, novela batek, ze gaitasun daukan garai hori bera beste era batera kontatzeko, ez? Igual sakonago joateko edo ikutzeko ertz batzuk bestela ikutzen ez direnak, ez? Eta orduan, pixkat nik uste dut, siluetan hori oso ondo dagoela, eta besteak beste hitz egiten duela baita ere literaturari buruz, arteari buruz, eta gauza askori buruz, ez? Berarentzat aitzakia bat da azkenean, pixkat, holako gauzei buruz ere hitz egiteko. Ausartzeko. Bai. Askotan hitz egin izan dugu arteak nola representatzen duen edo ez, gure kasuan gatazka armatua, ez? Edo eta zuloan zuk aipatzen zenituen hainbat behar bada hain ezagunak ez diren hainbat artelan, ez? Bai zentral nuklearren garaitik gaur eguneraino, baina ze zaila den hori ilustratzea edo motibo berdin zai figuratibo edo abstraktutara ekartzea edo ez? Eta normalean askoz hobeto irudikatu da edo askoz hobeto hitz egin da horri buruz zeharka egiten denean, zuzenean egiten denean baino, ez? Horra aipatzen den el zulo, ez? Rotonda bateko eskultura batek zer kontatzen dizun edo ze esango dizut nik, niretzat bere garaian ezagutu nuenean eta ikusi nuenean Txomin Badiolaren lana eta liburuan ere aipatzen dena, eta derrepente ikusten duzu hor Irunberriko hildakoen irudi batekin egindako serigrafia bat, eta esatezu zer ari zait kontatzen Txomin Badiola, ez? Horren, uste dut, hobeto hitz egiten dela zeharka gauza hauei buruz, ez? Zuzenean hasten garenean baino, eta hortik ere badago hemen, ez? Pixkat, zeharka hitz egitea. Heartstopper liburua ez da rugbiakin bakarrik, baizik da maitasun istorio bat, eta protagonistak rugbin ibiltzen dira, eta lantzen du identitatea, onarpena eta errespetua. Legacy liburua da All Blacks, Zelanda Berriko taldean liburu bat, liderazgoa eta taldeai buruz hitz egiten duen liburu bat. Nik emango nuke sagaren bat, adibidez Juegos del Hambre bezalako sagan bat, normalean Kindlen irakurtzen dut, orduan hor aukera daukat bat bukatu eta beste bat hasteko. Liburuek beste ikuspuntu bat ematen diate, orduan beste pentsatzeko modu batzuk zein dian ikusteko, eta errealitateaz pixkat aldentzeko eta eguna kanbiatzeko pixkat. Denpora ere behar du honek danak. Gu geu, zelan goazen aldatzen, gizartea zelan doan aldatzen, honek guztiak denporare eskatuko du, eta bada, zeharka egiteko ariketa bat, suposatzen dut, zuzenean, ezingo dalako? Deskontestualizazioak batzuetan lagundu egiten du, ez? Txomin Badiolaren kasuan ere hori da, ez usteko leku eta ez usteko formato batean topatzen duzu, oso esplizitoa edo oso jakina den gertaera baten egunkari ebakin bat, eta horrek nolabait sortzen du espazio denboran horrelako arrakal bat, esateko, eta hor geratu egiten zara, eta pentsatzen duzu, beste askotan aldiz gertatzen da ilustratzen denean oso modu figuratiboan kitsch izateko arriskua, ez da horri buruz ere
asko idatzi izan da, ez? Liburuan badago gogo eta bai, horri buruz. Nola representatu bahiketa bat, zer egingo dugu, escape room bat egingo dugu, umeak eramango ditugu are, egingo dugu eskala realean zulo baten representazioa, zentzua badauka horrek izan lezake, baina nola, frivolizatu gabe, edo ezinbestekoa da frivolizatzea, edo zein da hor muga, ez? Eta nork erabakitzen du, zer dan egin beharrekoa eta zer ez. Apurtxu bet, aztur hori etorriko da bai. Transmisio lanean ez dakit nola gabiltze zen, artea bada, bertan geratzen den kontu bat bai, eta testu inguruan jarrita artelanak, esaten gabiltzena, ze zentzu hartzen duen guztiak. Aurrera egin ala, gauza mingarri bat izan dena be, bi aukera daude, aurrez aurre begiratu kontuari eta gainditu edo pasatzen utzi. Astura heltzen da eta dena ezabatzen du. Azkenean hori gertatzen da, ez? Eta memoria ariketa oro da berreskuratze ariketa bat. Beti dago galera bat, beti dago pitzadura handi bat, hutsune bat, eta gero badago egon daiteke berreskuratze saiakera, borondate edo ahalegin bat. Baina beti da reskate bat, beti da ahaztura inposatu ondoren datorren zerbait. Eta epe luzera begira, hala ere ahaztura inposatzen da. Denbora kontua da. Eta artelanek irauten dute, baina artelanek behar dutena da garaian garaiko berrirakurketa bat. Eta hori da zailena, hau da, ahaztura, erabat ados nago, totala da, eta orduan gero egiten duzuna da berrirakurketa hortan ea zer reskatatzen duzun, ea zer ekartzen duzun garai hortan balio behar duena, ulertzeko modukoa izan behar duena. Horregatik, ez museoetan ere beti esaten dena da, etorkizuna idazteko tresnak dira artelanak, baina noski, norbaitek idatzi behar du hori, eta idatzi, berri idatzi eta asmatu egin behar da azkenean, ez? Zer dauka hutsuneak, artistak, sortzaileak, horren bestera ematen dituena, hutsunaren inguruan gogoeta egitea, eta hartzaileok, beldurrez hartzen duguna bai, segurazki, gure aldetik ere, zerbait eskatuko zaigulako. Zemuzko irakurketa egin zu liburuarena, Xabier irakurri duzunien, eta gero esan dakoe, hutsuneak zergaitik erakartzen gaitu horren beste, edo beldurtu? Nik irakurri nuen, portada egiteko lehenengo aldiz, eta oso gustora irakurri nuen, parre asko egin nuen, gauza mordo bat azpimarratu ere bai, eta gerora hartu izan dut, pixkat, saltoka eta divertitzeko, hemen hau, eta hola, oso gustora irakurri dut. Eta hutsuneak zer dagoen, azkenean hutsuneak nolabait hartu egiten zaitu, bildu egiten zaitu, babestu egiten zaitu, hor bere baitan, eta aldi berean beteta dagoen zerbaitetan ez daukazu lekurik, ez? Orduan, nik uste dut hori dela, horregatik dela hain emankorra. Azkenean, euskaraz ere badago huts hitzarekin berarekin badago kontraesen polit bat, ez? Esaten duzunean, kafe hutsa zer da, kafea besterik ez den hori, beraz, hutsune hori zer da. Bertan eror gaitezken zerbait, edo erakartzen gaituen indar bat da baita ere, edo hutsgune bat da, ez? Orduan, inevitablea da erakarmena, sentitzea horrekiko. Pandemiaren ondoren hedatu den egia ostearen garaian, egileak emozioaren eta arrazoiaren arteko tentsioan egiten du gogoeta saiakera honen bidez. Aizpa batek bestearen haurdunaldiaren oharrak idazten ditu, gorputza eta barne bizitza uztartzen dituen unibertso intimoa agerian jarriz. Iker Alvarezena da itzulpena. Neskato baten eta bere pertsonaia magikoen bidez, Gaskoniako landetako nekazaritza bizitzan izandako aldaketak erakusten dira. Historia, magia eta folklorea uztartuz. Deigarria da, adimen artifizialak irudian den munduan izan duen aurrerapen hontan ze kezka daukan gizarteak
irudi faltsuekin. Nolabait horrek adierazten baitu, irudi faltsuak onartzen baitugu, irudi batzuk benetakoak izan zirela, baina ze irudi da benetakoa? Baldago benetako irudirik. Panavision, Sony, Kodak, haien produktu kimikoekin eta enkuadreekin aktore desenfokatuei ateratakoak dira benetako irudiak. Nik uste ez dagoela benetako irudirik. Eta horregatik hitza eta hitzak egia provisionalak elkarrekin leian jartzeko daukan aukera eta arriskua.